hasi baino lehenagoa atzerapenez gabiltzanez, egingo diogu lehenengo saioari. Lehenengo saioa kokapen teorikoa edo izango da, eta kokapen hori Zoraberriak kontseiloko koordinatzaile eta lankideak egingo du. Ikusi duzunez, karpeta badakazue Ikerrek egingo duen aurkezpenaren testua edo iruditzen zitzaigulako, aurkezpenaz gain, interesgarria litzatekeela kokapen teoriko hau ere etxera eramatea. Izenburua beraz, arnasguneak prebentziotik garapena, bai eskonatu dut, hemen gaina elkarlanaren eta hausnarketa goia, hausnarketa partekatu izan da, iruditzen zain lau jardunaldi hauetan hausnarketa guztiak partekatuak izan dira, eta hainkoan kontseilua badaka arnasgunen sektoretutako lantaldea, horre partatzen dute, bai UEMak, bai UEU, eta kasunetan gaindegiak izan funtzionatik ere gonbidatu genuen hausnarketa partekatzen. Baina, barruan ikusi duzunez, eragile hauetaz gain, beste hainbat norbanako ere parte hartu du, horra gertzen da zerrendan, ikoiei ere amengo batzuk edo gehienak gaurko jardunetan daude gurekin, eta eskertuneko nieke egindako ekarpenak. Beste barik, Iker, zurea ditza. Eskerrik asko, Paul, eta ongitorri guztioi. Errepikatuko, baina egia esan guretzako pozgarria danetan ikustea hemen bidea bakitun dugunean oraino doaldu garen ikustea eta izan duen bilakera eta ikustea ere bai, horrek epatu duen bezala, eragile landeko lankidez, eta honik justu gaur hemen egoteko aukera bale badut, lankideza hori esker izan dut, eta ni hemen aurkezten natorrena ez da nik sorturako zoraitea baizik eta lankideza horren emaitza bat, ikusten duzuen bezala, baratu dizuegun dokumentuan bertan agertzen da, gaindegi hau Udalerri Euskal Herriko Komunitateak eta Kontseiluak landutako dokumentu edo proposamen bada bertan jaso duguna, nire egokitu bazientere hori aurkeztea, hori guztia gaude lan horren atzean. Bizatetan egingo dut, lehenengo kokapen bat egingo dut dokumentuarena, eta gero dokumentuan bertan jasotako edukia edo aurkeztuko dizuet. Aurrekariak eta jada esaten aritu garenak, baina hori batean, Luiko hiru jardunaldi badatu zuen dikan, eta Luiko hiru jardunaldiak abiatu genituen, genituen hijo muga edo bi helburu begizkota. Batetikan ikusten genuen arnasgunen garrantziari, azpimarratari behar geniola, hizkuntza normalizazio prozesu betetzen duten funtzioa eta duten garrantzia hainbat aldiz aitortu izan da, baina ikusten genuen berriz ere berreskuratu edo indartu egin batzen gehiago zela. Eta bestetik zeharkakotasunaren, horrendik atera da, eta gaur egunez ere segurazki gehiago eraterako da, hizkuntza normalizazio prozesuaren zeharkako izaera hori eta horren arabera edo horrek izan beharreko ondorioak, hizkuntza normalizazio prozesu horretan, eta beste hainbat politika politikoetan. Pixkat, ideioetatik abiatuta, emaitza zehatz bat izan zuten jardunaldiek, eta nire bai udatik emaitza guztarra izan zen, eragin industrikaren ebaluazioa tresna gehiago osatzeko gai izan ginen, eta lehen aipatu den bezala horrek bazuen prebentzioaren ikuspegi bat, zalegia eragiten dugunean arrasunetan edo ez ezagun kalte sozial industrikorik edo eragin ez. Horre egiteko prebentzio ikuspegi balantzen genuen eta halako eskubatzeak egoten direnerako, ebaluazioak egin behar izatea plantatzen genuen eta horren araberako egokitzeko neurriak eta barrak plantatu behar. Eta horrek aipatu den bezala ere, udaldegan izan du isla eta hori guretzat ere bai pozgarria eta egokia izan da. Bai arrasunen garrantziaren aitortzen ikuspegitik, bai zeharkakotasunaren ikuspegitik eta bai elebera ere jasotzen denaren ikuspegitik. Baina hau egin da gero, topo egin genuen lurralde antolaketarako liderarro osatzeko prozesuaren. Eta topo egin genuenean, lehendikan bagenuen intuizioa edo pixka susmo bat, mahai gainean gordin jarraitzen. Ikusi genuen azkenean, bagen bintzarako esaten zeharkakotasunaren kontua guztia, baina gero hortarako eta hori garatzeko proposaran da behar ditula. Eta behar ditula oinarri batzuk, behar ditula irizpide batzuk, zeharkakotasun hori nola garatzen da. Eta lagek hori gordin jarri zeguten mahai gainean. Eta guk azkenean lagei ekarpen bat egin genien, ekarpen bat egin genien UEM bat Kontseilua eta UEM artean,
Baina, bizi-bizian edo gordin-gordin jarri ziguten, prebentzioaren ikuspegitik, garapenaren ikuspegira jauzia egin beharra eta proposamenak edo ikuspegi propositibo bat hartzeko premia hori. Hortik abiatu ginen, edo plan hori erantzunean abiatu ginen, eta plantatu genuen, jarri behar gara hori begira, lanerako marko bat edo plantatu behar du gure ustez, eta lanerako marko hori definitzeko, garapen jasangarrirako markoa erabili genuen abia puntu gisa. Ezaguna da, hiru borobilen eskema hori egin gehiago ikusi izango duzue, herrioko mundu gailurrean oinarri hartzen dena, edo orduan fintu zena maila handi batean, alderdi soziala, ekonomikoa, ingurugirikoa orekan garatu beharra edo plantatzen dituta garapen jasangarri baten ikuspegitikan, eta guk horren itzulpen bat egin duen gure erakarretaz. Zegia da, UEMA bintzat, aspalditik ari dela, eta leheno Josuk ere aipatu du, garapen edo udalerrien garapen soziokulturala eta sozioekonomikari buruz hitz egiten. Beraz, guk ikusten genuen, bazegoela traslazio bat egitea, horren hirugarrenka bat gehitu bat duezetekela, garapen sozioekologikoarena, baina, garapen jasangarriaren eskeman behar bada kulturak eta hizkuntzak ez duen zentralitatea ematen zion bigarren eskema horrek, soziokulturalaren barruan, bestean sozialaren barruan sartzen da. Eta zentzu hortan, ikusten genuen, egokitzapen hori eginda, bazera marko bat guretzako baliagarrazena, ez duen ere arrasunen garapen jasangarriaren buruz hitz egiteko. Piskat hori zen, guk mehe gainean jarri genuen lanerako markoa edo, horren gainean proposamenak egiten joateko. Beraz, prozesua zabaldu genuen, enbat egiturekin, horra gartzen da, lagur egin genuen, aldetegi pare bat pasa genituen, lehenengoan arazoa eta arrokak identifikatzeko, gero arrokak eta eskuartzea proposatzeko, eta gero hori guztia biltzen duten dokumentuen gainean, iritzia jaso eta itxira dokumentu bat egiteko, zuek jaso duzuen hori beraz. Eta Paulek aipatu duen bezala, hainbat adituren gana jo genuen, iritzi eske, ezagutzarro desberdinetako jendea lotu nahi izan genuen, eta egia esan gure ahdurarako ezko batereak ez dut. Eskertzeko agoretan, hauen alegina, 14 persona dituzue zerrendatuta, Gloria hemen, konstituturak irakurreko ez deruzeko du, baina hori dituz zerrendatuta, eta denak aldez edo moden, ekarpena egiteko aukera ez dutera, eta gure antibintzat eskertu usterik ez dugu egindako alegina. Testula, laburra, baina testutxo bat, bere ekarpenetatik ekarria. Eta irakurriko nuke uste dugulako, egin dugun laketaren neoluzue sintesi egoki bat edo egila nagusi batzu dintzen jartzen dituela, ez? Hor jasotzen duen bezala, garapen ereduak hizkuntza gutxiagotu garapenean duten eragina estua eta konplexua da. Ez dago garapen jasangarririk, hizkuntza garapen jasangarririk ez bada. Arrasunetako garapen ereduak hizkuntzaren garapena espezituki eta berez barrenatu beharko luke. Begirada holistikoa eta zeharbertasuna beharrezkoa dira. Etxe bizitza eta gara ereduek eredu ekologikoak, demografia aldaketak eta opinikoeko harrerak, kultur sorkuntzak eta kontsumoak, ekonomia ereduak eta barrek, eragin nabarmena dute euskararen erabilera. Hainbat aldagai, bakoitza beraretik, aipatuko bada ere, begiristeko da eragina multifaktoriala edo. Elkar elikatzen dute. Horregatik, ikuspegi aliketa sistematikonean jardun beharko da, irtenbidean proposatzen. Beraz, saiatu gara dokumentuen ere, hemen zuten oinarria aintzat hartzen, eta biskat ikuspegi horiken egiten proposamenak, eta zuek ereniko hola ulertzen egiten dugun proposamenak. Horiek esan da, askar, pasako ditzateke dokumentuaren beraren aurkezpenera, eta hemen ere biskat nola jokatu dugun, ez? Duen aipatu duzuet, garapen jasangarrirako markoa edo erabilizatzena, 2022ko Rioko mundu bailorrean aitorpe loratu zena, edo hortik eraturra izena. Geroztikan, bi goi bilera, bi gailorre berri egon dira, 2000 eta 2005an. 2000an, hiruko eskema hortikan pasatzen, garapenako minuteko helburuak zaztera, zazpi bat helburu ziren. Eta 2005an zazpi helburu itekan, 17 jauzi egin zen, eta minuteko helburu baino, garapen iraunkorrerako helburu bezala izendatu ziren. Garapen bat egon da, eta hau da, garapen iraunkorraren inguruan oinarri nagusitako bat ez. Gurean ere antzeko ariketa bat plantatu dugu, eta egin dugu da, gure lan garerako markotik, gure lanerako
paradigma baldin bada, gozen gauzak zaztera, eta gozen erronka batzuk zaztera. Urteko izango diren edo noratzeko izango diren, baina printzipioz zazpi bat erronketara ekarri dugu gure proposaren. Proposaren horiek ibazalduko ditu, baina horretik argiko intro bat bai nien nuke. Gure ustez, zer izan darko nuke edo zer da proposatzen dugula eta zer ez da ez. Ez den nuke nahi izatea apalate egiten, hemendik atera askoren bukaera edo hori izango da, baina ez den nuke nahi apalate egiten geratzen den dokumentu bat izatea. Ez du, planteatzen proposaren itxi bat egiten, iruditzen gurikia dagoen proposaren badela, eta beraz ez da azken proposaren bat. Eta beraz zer da hortan ikusten duzuen bezala, osatzen eta egokitzen kondarreko lanerako txisten bezala planteatzen dugu aurkeztu dizu egun hori. Iruditzen gu abiapuntu bat ematen digula lanerako, oinarri bat hartzen duela, erreferentzia bat marko bat edo eskaini dezakela pixko bat aipatzen garen eskema horren baitan, bai garapen esangarria, arasunen garapen irakorra, erronka nagusiak ondorengo urte begira, marko bat edo referentzia marko bat hartzen duela, ikuspegi integratzailea duela zentzuetan ere aspektu horien guztiak barren biltzen dituelako, eta aspektu guzti horien baitan egin den ekarpena badelako, eta unitzen gulako oreko bat mantentzen duela alderdu horien artean. Eta berriz ere zeharkakotasuna edo zehar errotasuna ez. Askotan agertzen den, eta guk ere ikusi genuen arazoa zen, eta zeharkakotasun hori nola ematen da praktikaren. Irintzegu dokumentu honek oinarri batzuk edo irizpide batzuk jarri dezakela zeharkakotasun hori praktikara eramateko eta operatibizatzeko. Udako dokumentua holarik komuniko ulertzea, horrainoko ambizioa du eta ez du gehiagorik, ez nola gautzak. Eta hori pasatzen gehiago gain, dokumentuan jasotako ideia nagusiak edo azaltzea. Aipatu bezala, zazpi erronka edo plantatzen dira, erronka bakoitzaren garapena egiten dugu dokumentuen bertan, hemen azalduko izkizuet bi multzutan, erronka baten bakoitzaren garapena, batetik erronka beraren esan ere horretzen dugun eta aska ze komuga ze helburu duen, eta bestetik horren arabera bai, erronka horren baitan ze aldagai nagusi, ze aspektu nagusi, ze faktore nagusi ikusten ditugun aintzat hartu errekorrez. Izango da nola baita, zuek kasuta duzuen dokumentu horren laburpenaren laburpena, eta beraz, ez dut guztia ere azalduko, baina bai nintzatik dira nagusi. Orduan, lehenengo dibasita, garapen denbora linguistiko pasatarea eta horrekatua hartzen dugu erronka lehenengo erronka bezala. Eta autazari garela zertazari gara. Hor duzue, bi irudi, batetik Euskal Herri mailan esku batek hartuta edo biztanlearen hazkundea edo erakusten duen Euskal Herriko mapa da, erdiak batutakoa. Eta hor ikusten dena da, zenbait eremutan biztanleria galtzen ari denez. Hazkunde negatiboa du. Horra, Nafarroko iparralde Pirinio aldean, Arabako mendialdean, ez dira guztiak arrasunek inondik itera, baina da ez duela ere galtzen ari da. Eta hor, Urdiko kostaldera edo galtzen ari da biztanleria gehien, eta hor galera bat badago arrasunek. Eta beste da, ez dugu datu demografikoen grafiko bat, bilakaera bat erakusten dut, eta horre ikusten dugu, gaztiken ere bai, galera bat prozesu bat ematen. Guk dioguna da azkenean, arrasunetan leheniko erronketako bat badela, ez da izela jende susten. Biztanleria ematen du behar dute, garapen bat izango badute, herritarrak garri duzte, eta gainera mantendu daitezela, eta ez hori ere badiogu, mantendu daitezela bertako. Aldeko ez, izan daiteke biztanleria ez galtzea, bertako badoaz, eta beste batzu da. Baina horrek zaintzen du, lehen egin epatzen zuen bezala, bertako hizkuntza araua, bertako hizkuntza itura hori egustea. Bertako jendeak dituelako barrenatuta, eta bertako jendeak transmititzen dizkielako bertara etorritako ez. Behar da, hor horreka bat, eta bertako biztanlearen hazkundeari euskiz. Eta horretarako aipatzen dugu, joan etorriak noski gakoak dira, baina baita ere, eta aurreko luiko jardunetan argi ikusi zen, urbanizazio eta etxe bizitza ereduak ere zeresan handia dute halako prozesuetan eta demografiaren bilean. Horiek ere, zaindu beharreko aldagaiak lirateke erronka hori erantzun. Bigarren aipatzen dugu, garapen sozioekonomiko sistemiko eta endogenoa
izatea arrasguneek, eta hor jarritako irudiak dira bat ikan zerain eta bestetik gerartioa ezkerrekoa, politikan ikusitzen bakar, eta zerainekoa. Eta hori dira nolabait, garapen sozioekonomikorako lanketa bat egin duten eremuak, eta eskualde eta gazteari baina, lortu dutela bere eredu propio bat sortzea eta garapen maila bat ere izatea, eta horrek eutsi die bertako zerario bizitzari. Eta zerako askotartzen dugu, gure ustez, herriak eta gertuko inguruan bizi modu ateratzeko modua egin behar da. Egia da, ikusiko duzuen multifaktoriala eta lotura horiek ematen diren askotan, eta horrekarekin asko lotzen. Jendeak zergatik alde egiten du askotan arrazonetan ikan, bertan edo inguruan bizitza ateratzeko modurik ez duelako eta modulako beste zuetera lan egin. Kasu batzuetan. Horregatik diogu importantea garrantzitsua dela bertan edo inguruan bizitza modu ateratzeko modua egitea, eta noski herri horiek ere garatuko badira ere bai behar dute azpiegitura eta zerbitzuak kudeatzea eta horretarako bitartekoak izatea eta bertan beraz bizitza ekonomiko, sozioekonomiko bat egoten. Baliabidea ez sortu behar izan. Eta horretarako iruditzen da gakoa dela aztertzea eta aintzat hartzea bertako herritarren kompetentziak eta ingurune horrek, toki horrek eskaini ditzaken gaitasunak. Zeraiek bere momentuan, egin zuen garapenarek horri garbi erakusten duen bezala, nola bertako baliabideek eta kulturak eta etnografia eta hori guztia baliatuz, garapen eredua bultzatu. Guretzako, importantea da, garapen ereduei planteatzen direnean zer nolakoak diren, eta zer nolakoak diren horretan, pentsatu behar da bai, zein sektore ekonomiko bultzatu behar den lekuan leku, beti ere esan dagoa. Oinarri hartuta, bertako horretarek eta leku horren gaitasun eta kompetentzia. Hirugarrenean aipatuko genuke hizkuntza komunitatean ardatzetako garapen soziokulturala. Eta hor, azumara jartzen dugu azkenean, komunitate bizitza garrantzitsua. Azkenean herrioetan ematen den komunitatea terinkotzea, komunitate bizitza sendoa izatea, kolektibo bezala alduntzen du etorrakiekin erronkei aurre egiteko aldaketetarako. Hori guztia iruditzeko ikuspegi soziokultural batetik landu behar dela, horretarako kultur sormen intentsibo eta instituzionalitzakoa bultzatu beharko litzatekeela, eta noski euskal kulturaren transmisioa ere bai inguruetan eman beharko litzatekeela, horretarako bitartekoak jarri beharko litzatekeela. Eta hori beste elementu bat, behin milioetan gure dena ateratzen ere bai, kanpotik bertara bizitzera etorretako egiten zaiena. Gure ustez hor, badago lanketa bat importantea, harrega prozesu horiekin, bai noski bertan bizitzen jarri egiten eta bertako lanen bat ditugun hizkuntza ditura bere egin ditzaten, baina noski ere bai, bere kulturaekiko ere bai ezagutza bertan ere jaso badani eta euskal bat ikuspegi inklusibo bat ikan egin dadin harrega hori, bertara etortzen diren. Hurrengora pasata aipatuko nuke balio horrelako eta komunitateetan oinarritutako nortasunaren garapena, eta iruditzaigu ebidentea dela edo argia dela iritzi ikusmolde eta jarrerak azkenean guztien portaretan egin dutela, eta iritzi ikusmolde eta jarrera horiek hizkuntza jardueran eta hizkuntza portarean ere eragina dute ezinbestean gure ustez. Eta hortan iruditzaigu garrantzitsua dela balio aurrerakoietan eta komunitatean, auzolanean, oinarritutako identitate bat, balioak sustatzea arrasunetan. Gaur egungo aipatu den joerain maila batean aurre eginez eta pixkat individualismoaren kontu horri eta pixkat aurre egiteko premia bat dagoela, arrasunetan bizitza komunitario hori, bizitza kolektibo hori, auzolana, kooperazioa hori sustatuz ez. Eta zentzu hortan, aipatzen diren zer egin berezi izango lukete hori lantzen, hizkuntzak eta horretan lantzen dien kontzientziak eta komunitate bizitzak ez. Noski aurrekoarekin ere ikusi oso lotuta dago, eta hor jarri dizudan irudian agertzen da txosten bat 2010koa, hor Bizkaiko landen inguruan generalitakeren biktimak diren emakumeen inguruko azterketa bat egin zen, eta ikusi zen, landaren muan generalitakera bazioela berariazko ezaugarritzen.
ez beste leku batzutan etzena ematen, horre harrema sare duten pixoagatik, familia duten pixoagatik, ezaugarritzen prezioa bazuela. Noski, landa eremu guztiak ez dira arrasuneak, eta arrasune guztiak ere ez dira landa eremuak. Baina, azterketa landa eremuaren arabera egintzen, eta gero, leheno Imanolek ere ipatu duen azterketa ere, 2015koa, Gipuzkoako Foru Aldundiak egindakoa ere hor dago. Eta landa eremuan ikusten zena zen, emakumeek irtera demigrazio tasa handiagoa, dezente handiagoa zituztela, eta horren atzean zer reapuntatik ere, aztertzeko ez. Baina gure ustez importantea ere bai, badiru ere urti geratzen diren kontua dela, identitatean nortasun puntuetan ere bai, balio horrerako txertatzea eta hauzunanerako eta komunitate bizitzarako lanketa bat egiten da. Horrela segita, eskualde mailako oinarrizko zerbitzuen garapena egiten dugu. Hemen aipatzen duguna da zinean, hartu dut garela zinean, herrian dituko ditugu zerbitzuek ze eragina duten, bai harrema sareak eratzeko gaia, herritarrak azkenean topo egiten dugu olako lekuetan, edo dendetan, edo nabarretan edo olakotan, edo ambulategia, edo euskaltegian, edo olakotan ez. Eta horrek bai sozializazioan eragina du, eta noski, askotan ere, eta horretazen gara ere bai hasierako errokara, biztanleriaren erostasunean eta horretorrean ere eragina du, eta beraz, biztanleria egonkortzeko gai faktore importante bat bertako edo inguruko zerbitzuen eskaintza litzateke. Orduan, horra aipatzen genuena zen, oinarrizko zerbitzuak euskaraz eta herrian bertan edo gertu emateko ahalegin emango litzateke da, eta hala ez balitz herrian bertan eman ezin diren horiekin ere bai, euskarazko zerbitzuen nolabaiteko saretze bat emango litzakela, eta hor badago beste aldagai bat, edo beste elementu bat ulertzeko importanteana, eta da mugikortasunaren ez. Eta hor kokatzen dituen, beste batzukin lotura baduen arrenez, mugikortasunak aipatzen duen bi aldagai baditu ditzatez. Batetik ze garraio zerbitzu jartzen ditugu martxan herriaren bueltan arrasunen inguruan, eta zehazki, eta hor ikusi duguna da azkenean, igual Gipuzkoa izango balitzere salbuespenak beste herrialdetan, eneko antolaketa erradiala dakago, hiriburuaren bueltan antolatzen ditugula gure herrialdeak, eta joberak edo ibilbideak errazten direla batez ere hiriburutan. Pixka bat, metropolizazio prozesuetan bai horrela laguntzen du, gero ez da jende gehiago, hiriburutara jotzeko jobera hori sustatzen da. Eta agian, mugikortasun horrek esortzen duke gehiago lagundu behar, eskualde horretako mugimenduak ematea eskualde horretan jendean mugitzea, eta beraz, beraien zerbitzuak herrian horretan jaso ezin dituzten dira, gutxinez inguru horretan eskualdean bertan jasoa izatea eta horrela bintzat ere euskaraz jasotzeko sare hori, zerbitzuen sare hori osatzen joatea. Eta zentzu horretan, iruditzegu, importantea dela guk ere planteatzea momentu batean, arrasunetan ze zerbitzuk izan beharko luketen bertan egon beharrekoak eta bertan eskaini beharrekoak, bermatzeko arrasune horren garapen jasangarria, eta hala ez direnen kasuan, hala ez diren zerbitzuen kasuan, horiek nola ematzeko dut alik eta horbinen eskualdean eta euskaraz eman daitezela bermatzeko. Zerbitzuen inguruan, ideiaiek edo azimaratzen dituen, eta gero aipatzen dituen arrasunak saretzea eta erapena garatzea. Hemen esaten genuena, esaten duguna da azkenean, azkeneko luiko jardunetan ere ikusten genuen, eta tortuzunera ere bai begiranatzen gara, denak adauzengo gara, arrasunak gerozta inguruari lotutagoa daudela, eta gerozta inguruaren eragin gehiago jasatzen dutela. Beste, aurreko puntu hori batzen ditu, bidei eta teknologi berri ere bai, esker, ez edo bide ondorioz, bide bezala. Eta eragin hori egon badagoen neurrian, gure ustez garrantzitsua da arrasunen arteko sareak eta erapena antzea. Eta arrasuneak eguneak esurtan bai, berari azipatu nahiko genituzke, bai lurguneak eta baita ere arrasune soziofuntzionalak. Eta hor pixka bat hori gara edo jarri dugu gurera, alako korridoren idina honek jarri dugunez, ekologiatik ere egiten diren plaketak eta kontzeptuak. Eta hori ikusten dituzue jasota, nola garrantzia ematen diogun arrasune horien korridoreak lurgunearen soziofuntzionalak eratzeak, baina baita ere hori lotuta beharrezko
arrasunen artean edo arrasunen ondoan dauden eremu horietan ere bai, lehuntze eremuak edo identifikatzea, nolabait ulertzen dugu azkenean ez ematea jauzia arrasune batetik, horrengo gune soziolinguistiko oso batera doa pixkat lehuntze eremuak emango liatekeela, eta garapen eremuak, ez alegia arrasune horiek norantz garatzen joango liateke ez. Ondoko horiak arrasune bilakatuz, eskualde arrasune bilakatuz, eta horrez. Hori iruditzen dut ide interesantea dela, bete-betean ekologiatik duguna nabarmenaren horrean. Eta horrek guztiak ere gainera ekartzen ditula, gune horiek guztiak izendatzera, eta gune horiek guztiei izendapen kategoria legal bat eta babes legal bat ematen. Eta horrek ere garapen bide interesante bat zabaltzen duelakoan. Eta azkeneko puntuan aipatzen duen bezala, gune horien arteko lotura organikoa ez. Buelba bada, maila arrasunen udalerri euskaldunen komunitatea, baina akaso pentsatu behar dugu ere bai, beste eremu horien artean ere, halako egituratzak, halako lotura organikoak mordiogu bezala, egitea interesgarri dela eremu horiek trinkotzeko, eremu horiek ahalduntzeko, eta bizka bat horien garapenean ere bai urratxiki bateko bateko. Eta azkeneko puntuan, aipatzen duguna da, azkeneko puntua da, pixkat horreldi gunean jartzen dugu denari egiten dion horrian, hizkuntza komunitatea arrazuten politika publikoak beratu beharko liatekeaz. Eta horrek ari dugu irudia da, Jaurlaritzak Gurma eta Kontsilioari larren ekarpenaren guntan eman zion erantzuna. Jaurlaritzaren iritziz, lurran antolaketari ez da okio hizkuntzaren mua sartzen. Evidentea da, ez da oso horrekin, uste dut Lui jardunaldi, gaurko jardunaldietan nahiko evidentzien geratu zela hori, ikerketak eta baina jarri genituen horren inguruan. Lankide bat izaten dira, bazirela, nola eta izirela horrekin, etorriz dira Galileoaren irudi, ez. Ari izizia esaten, evidentziak hor daude, baina esantzazu ez da hola lotu lehen, ez. Bestela gure sistema guztiak ikaz horak ezagezu. Guk orain arte montatu dugu sistema lurraldea antolatzeko, eta orain derrepentean etortzen mazara esaten hizkuntzaren ere kontuan hartu behar dugu, guri komplikatzen diguzu bizitzei kara. Eta horrakoak entzun ditugu, izatez. Entzun ditugu eta guk esaten duguna da, evidentziak hor daude, kontra egin ditzakezu, edo begiak itxi ditzakezu, eta zure lurralde antolaketarako plangintzak egiten jarraitu hizkuntzaren aldagaiak kontuan hartu gabe, jakinda ere hizkuntzan eragiten ari zarela, hori jakin badakite. Baina, gure ustez, horrek irudide motzatu ez da. Sorionez, ikusten ari gara hor aldaketak ematen ari direla, eta gero ez da gehiago garela eta direla, ikustutenak, eraginoiek egon badura, eta hori arreta jarri bertzaiet. Eta beraz, horren arabera behin moldatu da. Horregatik uketu bagenion, zeharkakotasunaren ezinbesteko zela, arlo eta zel guztietan, ipatzen genuen, hizkuntza politikatik soilik ez, etxebizitza politikatik ere askotan hizkuntza politika egiten ari gara, edo errepide sailetik egiten ari dutenean, edo industria sailetik egiten dutenean hizkuntza politikatik egiten. Eta beraz, arlo eta zel guztiak guztitu proiektu ditula hizkuntza politikaren ikuspegiak, eta administrazioko maila guztiak ere noskuz, politiberak garetik. Eta beraz, arrasunei eman beharko litzaiekela duten balioa, politika publikoa guztiak, edozein politika publiko garatzeko garaian, eta bai baliabide daukionez, lege garapenari daukionez. Eta hortan, berez ere errepikatzen genuen, arrasunen izendapena rektortzen. Badirudi, uda legearen garapena definitzeko osatu den dekretuak, arrasunen, lehen aldezintzat arrasunen kategorizazio legal bat ekarriko duela, eta guretzako hori urrats esan gure etxua jarri izan guretzateke. Beraz, hortan jarraitu dut dugu, eta uste dugu bide eman horrean izakela. Eta azkeneko ideia, bukatzeko, eskuhartze proposamen batzuk jarri genituen bai gainean. Haue baina gehiago jarrita dago dituztenean, haue adibidatu dira, eta gehiago ere egon ditezke noso. Baina guk batzuk bintzat jarri izan ditugu, ja ikuspegi operatibo hori alik eta gehien kristeko ez. Udan horrein batzat dugu, batetik lurralde antolaketako bidelarri honetan, udalerriek gehienezko azkundea arrasunen beharretara, azkunde beharretara egokitu beharko litzatekela, egitzea puntu garrantzua dela hori lurralde antolaketako bidelarri honetan.
Tokiko garapen sozioekonomikorako planak egin beharko liratekeela, aipatu dugunaren bidetikak. Arrasunen garapeneko oinarrizko zerbitzuak katalogatu beharko liratekeela, zeintzuk diren hautatu egin behar da edo definitu beharko litzatekeela, eta herriak bertan eskualde mailan eskaintza integrala osatzeko planen beharko nukeela. Herri giro-bizia hartzeko ekipamenduak, elkarteak, sareak eta osatu beharko liratekeela. Hizkuntza jarrerak eta praxi egokia bantzeko eskola zartuko zein eskola barruko kurrikuluma landu beharko litzatekeela. Eta azkeneko biak oso lotuta guretzako ere bai oso garrantzitsua direnak. Bat, lurralde antolaketa garako tresna bada. Arrasunen saretzea, korridoreak eta edapena garatzeko lurralde plan sektoriala garatzea proposatzen dugu. Luiko aurreko jarko daiten ere ateratzen idea da, berriz bagatu zidea baginekin eta gainera azpimarra jarriz. Horregaite insistitzen dugu idea baginekin derutzegu lurralde antolaketako biderarro gainean ditugun momentuan importantea dela honi ere ez. Eta azkeneko horrekin bete-betean lotuta, arrasunen kategorizazioa eta izendapena landu, eta eremu politika publikoetako baldintza bereziak ezarri beharko lirateke. Esan dugu, ari da lantzen lege kategorizazio hori, baina horrek gero ondorioa politika publiko guztiak izan beharko luke arrasunak ikuntzen diren bakoitzean edo arrasuntan egingo duen zerbait egingo den bakoitzean baldintza batzuk ezarri. Hau da gutxi asko osatu dugun dokumentua, laburpenaren laburpena, eta bukatzeko eskerrak bai zuzui hemen zintzo bateatik gaurko jardunaldian entzuten eta parte hartu dute guzti. Esan bezala, urenzkero atzera behar gaitza, baina bizpailu minutu aldeari balego, zantzari balego, erredukusimen balego, Echan mirtua grabatzen ari da. Informazio manera, soilik. Ikatu duzun dekretu hori zer puntutan dago puntu honetan? Zirriborro lehenko proposamen enterata dago eta ekarpenetarako epeaia itxita. Ekarpenak egin genitu, dekretu hori, eta baina itxita dago. Ez dakik gero ze prozedura jarraitzen duen ekarpen fasea itxita, udak egun arteko. Principios de alegazioetara botatzen zartzal, egin zida, eta nila alegazioa bat dituzte eta arabera aldaketak egin nola da. Estado galerik egia rengo hiei izan behar diegu, ala, Itxaso eta Jordana.